Kaixo, egunon ikasleok, gaur ikusiko ditugu segidak. Segidak dira zenbakien multzo ordenatuak, bai? Logika bat jarraitzen dutenak. Lehenengo zenbaki multzo honetan ikusten badugu zenbaki hauek ordenatuta daude, bai? Ikusten dezute gorakorra dela bat, 4, 9, 25, 36 bat. Orduan, elementu bakoitzari jartzen zaio azpindize bat. Hau da, lehenengo posizioan dago bat zenbakia Aazpi bat, bigarren posizioan dago 4 A azpi bi, hirugarrenean 9 A azpi hiru, bai? Eta horrela, segida hau izango litzateke infinitua. Azkeneko elementua A azpi n, deituko duguna gai orokorra, bai? Kasu honetan, bere gai orokorra izango da A azpi n berdin n berbi. Bueno, zergatik da espresio hau? Zuek ordezkatzen badezute n-ren ordez posizioa, adibidez, ordezkatzen badugu bat, A azpi bat izango da bat berbi berdin bat, bai? Bat elementua. A azpi bi, ordezkatzen badezute, bi berbi 4, bigarren elementua. A azpi hiru, hiru berbi 9. Ikusten dezute azpiru dela 9. Horren honi ditzen zaio gai orokorra. Hau da, edozein zenbaki hemen sartuta n-ren ordez, aterako ditugu segidaren elementu guztiak. Eta, beti lehenengo bigarrena baldin badago hiruko diferentzia bat, gero bostekoa, gero zazpikoa eta horrela, bai? Hau da, ez da diferentzia konstante bat, orduan beti izango da karratu bat, bai? Kasu horretan, bai? N berbi kasu horretan. Espresio hau, pues, guk asmatu beharko genuke, bai? Bueno, bigarrengoan ikusten dezute lehenengoa dela bat, bosgarrena 5, hirugarrena 9, 13, 17. Hemen ikusten badezute, segida hauetan beti diferentzia konstantea da. Lehenengo elementutik bigarrenera dago 4ko diferentzia. Bigarren elementutik hirugarrenera 4ko diferentzia. Hirugarrenetik laugarrenera 4ko diferentzia. Eta horrela segida guztian. Diferentzia hori konstantea denean, orduan, segida hauei deitzen zaie progresio aritmetikoak. Bai? Dira segida berezi batzuk. Deitzen zaie progresio aritmetikoak. Bai? Orduan bere gai orokorra, kasu honetan da 4n keniru. Zergatik da 4n keniru? Diferentzia delako 4 konstante beti. Diferentzia da 4. Orduan horregatik n-ren aurrean 4 jartzen zaio. Eta orain, asmatu beharko genuke azkeneko elementua zein da gai askea. Kasu honetan da -3. Ordezkatzen badezute bat balioa hemen, 4 bider bat da 4. Orduan, bat lortzeko egin behar dugu keniru, bai? Bigarren osagaian, 4 bider bi da 8, 5 hau lortzeko, bigarren osagai bezala egin behar dugu keniru, bai? Eta horrela, segida guztian. Hau da, izango litzateke gai orokorra. Hau da, segida hau edo progresio aritmetiko honen gaiak lortzeko formula. Gai guztiak lortzeko, bale? Bueno, hirugarren segida mota hau, ikusten dezute lehenengo elementua da dela 2, bigarrena 4, bigarrena 8, 16, 32. Konturatzen bazarete, beti egiten dugu bider bi. Bai? Bider bi, bider bi, bider bi. Orduan, segida hauei deitzen zaie progresio geometrikoak, bai? Beti daukagulako biderkagai edo arrazoi konstante bat. Kasu horretan da bider bi beti. Bider bi, bider bi, bider bi. Horregatik beti hemen gai orokorra lortzeko, bai? Berreketa bat izango da. Eta berreketa honen oinarria izango da biderkagai hori. Hau da, bider bi, beraz, oinarria berreketa horretan bi. Eta beti egiten da ber n. Bai? Orduan, ordezkatzen badezute hemen bat balioa, lehenengo osagaia, hau da, azpi bat izango da bi ber bat bi. Bigarren osagaia lortzeko, ordezkatu bi ber bi 4. 4 ematen du. Hau da, ez dugu hemen jarri behar gai askerik, bale? Hirugarrena, 2 berri 3, 8 ematen du. Eta horrela, segidaren gai guztiak lortu arte, bai? Infinitu gaiak lor daitezke, bale? Bueno,
Eta bukatzeko izan diztazkegu segida ostilatzaile batzuk ez deitzen dira. Segida ostilatzaileak. Ostilatzaileak deitzen zaie, ikuste zute lehenengo osagai da minus, bigarna plus, gero minus, ikuste zute ostilatu egiten du. Negatibotik positibora eta positibotik negatibora, bai? Ostilatzen duenean, beti izango da, gai orokorrean, minus bat ber n erako espresioa, bai? Hau da, lehenengo osagaia lortzeko, ordezkatzen badezute hemen bat, minus bat ber bat da bat, beraz, minus bat ber bat da minus bat, orgatik da negatibua. Bi ordezkatzen badezute, minus bat ber bi da positiboa, da bat, orgatik da positiboa hemen. Hirugarrena, minus bat berri da minus bat negatibua, orgatik negatibua hirugarrena, bale? Eta, kombinatu egiten da, kasu honetan, progresio aritmetiko batekin, hau da, bat, hiru, zeinuri gabe, zeinua kontuan hartu gabe, bat, hiru, bost, zazpi, bederatzi, bai, binaka, doa, orduan, kasu honetan da bi n-ken bat, ordezkatzen badezut hemen bat balioa, bi bider bat da bi, lehenengo osagaia lortzeko, zeinuri gabe egin behar dugu azkenik minus bat, bale? Bigarrena lortzeko, gauza bera, bi bider bilau, ken bat, hiru, bai? Beraz, ostilatzaileak beti dira bi espresio ikusten dezutenez, bale? Bi espresio. Eta, gero daukagu segida berezi batzuk deitzen direnak, segida errepikariak. Errepikariak deitzen da, zeren eta urrengo osagaia lortzeko aurrekoak kontutan hartzen ditugu. Kasu honetan ikusten dezut hemen bat, bi, hiru, bost, zortzi, bai? Hau da, fijatzen bagara, hirugarrena lortzeko aurreko biak batu behar dugu, bat eta bat, bi. Hirugarrena lortzeko, bigarrena gehi hirugarrena, bat gehi bi, hiru. Bosgarrena lortzeko, bigarrena gehi, hirugarrena gehi laugarrena, bi gehi hiru, bost, eta hiru gehi bost, zortzi, bai? Beraz, espresio orokorra da azpi n berdin, aurreko biak hartuz azpi n-ken bat, gehi azpi n-ken bi. Ikusten bazute, n-en ordezkatzen bazute da diez hiru, azpi hiru da, azpi hiruken bat, hau da, azpi bi, gehi, azpi hiruken bi, azpi bat, bai? Azpi bi, gehi azpi bat, bai? Eta horrela, elementu guztiak lortu arte, bai? Kasu honetan, jartzen da, haren funtzioan, bai? Elementuen funtzioan, bai? Bueno, gero gauza bat esan behar dugu, hemen, adibidez, progresio aritmetikoen segida mota hauen aplikazio bat izango litzateke interes simplearena, bai? Hau da, kapitala igotzen da urte bukaeran diferentzia konstante baten arabera, bai? Kasu horretan da, kapitala bider reditua, bai? Orduan, aplikazio bat izango litzateke interes simplea. Eta, baita ere, daukagu adibidez geometrikoa, geometrikoaren aplikazioa izango litzateke adibidez interes konposatua. Hau da, urtero kapitala handitu egiten da, baina arrazoi edo biderkagai konstante baten arabera, bai? Horregatik, aplikazio izango litzateke segida hauetan, hau da, progresio geometrikoetan, interes konposatuarena, bale? Bueno, hau da, segidei buruz jakin behar dezutena.